Nekazal merkatu gardenek igoera bizi dute azken urteetan kontsumo moduekiko giza kontzientzia handiagotu denean. Iruin herrian egoera hau errepikatzen da. Hala ere, kontsumo ohitura aldaketa hauek nahikoak diren jakiteko, Imanol Ibero Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko presidentearekin hitz egin dugu. Iberok nekazal merkatu gardenaren produkzio prozesua eta horrek bizi duen egoera azaldu digu. Hemen Nafarroan dagoen bi nekazal sindikatuetako bat da, Euskal Herriko nekazarien elkartasuna du izena, eta bere praktika eta bere jarduna eta bere hortzimuga pixkan nekazari txikion defentsa da. Bizi izan dugu garai bat non konzentrazioa, intensibitatea eta halako dinamikak saritu diren, bai administrazio eta baita sistema honen partetik, eta azkenean nekazari txiki eta familiarteko eredua, lurraria txikita bizi izan dugunon errealitatea, egunetik egunera gero eta gora latzago batean gelditu da. Egia esan gure baitan aniztasun askoko ustiategia daude. Azkenan biziraupen hortan eta sistema jarri gaituen ataka hortan jendeak bere jarduna mantendu ahal izateko eta bere lehiakortasun hori mantendu ahal izateko askotan gehienok hazkuntzara bideratu ditu gure ustiategiak hori mantendu ahal izateko. Orduan horrek ere kontraesanetan jarri gaitu, baina argi daukagu zein den etorkizunerako nekazaritza hori txikitasunetik, lurraren baliabideetatik biziko den nekazaritza bat, eta zentzu hortan horren defentsan gabiltza. Nekazari eta beltzainak elikagai ekoizleak gara, eta betidanik kontsumitzaileekin merkatuan bildu izan gara eta zuzeneko harreman bat izan dugu, edo agian merkatuan ez bada ere, salmenta txikien bitartez edo nahiko zirkuito laburren bitartez jarri dugu gure produktua kontsumitzaileen eskuetan. Kapitalismoaren gorakada eta hor konzentrazioa eta bitartekaritza, industria eta baita supermerkatu handien eta kontsumo ohituren aldaketarekin azkenean jarri gaitu, isolatu gaitu elikagai ekoizleok, nekazari eta beltzainok isolatu gaitu sistema horrek kontsumitzaileekiko. Orduan jarri dituzte erdian kriston plataforma handiak, bertan bitartekaritza horretatik kriston diruak ateat dituztenak eta gure lana sobera ongi oraindu ez dutenak ere. Orduan hori galbidera eraman gaitu Nafarroako nekazari eta beltzain asko, Nafarroako eta mundu osokoa, noski. Eta orduan zentzu bertan ulertzen dugu garaia dela berreskuratzeko zuzeneko harreman hori eta esateko kontsumitzaile eta ekoizleon artean harreman justu bat berriro josi behar dela eta hortarako plaza berreskuratu nahi dugu eta plazan bertan zuzeneko harreman hori josi, zertan ari garen, zergatik ari garen hortan eta zenolako ondorioak duen gure bezalako kontsumo batean ibiltzeak, eta zenolako ondorioak dituen superfizia handitan edo lako kontsumo batean ibiltzeak, eta horri asaltzeko eta praktikatzeko hori plazetara goaz. Naturak ematen dizkigun baliabidei harik eta modu zentzuenean jarduten hortan. Azkenean dinamika jarri gaitu ekoizpen intensibo baten bueltan eta ekoizpen intensibo hori da alik eta produkzio gehien ateratzea, izan osasunaren gainetik, izan ondoko nekazariaren duintasunaren gainetik eta lehiakortasun hortan ekoitzi dugu alik eta gehien ekoizteko helburu hutsarekin, eta aldiz mendi defendatzen dugu pixkat estensibitate eta lasaitasun horren alde eta oreka horren alde egin behar dela, bai naturarekiko, bai gure ondoko nekazariarekiko, eta zentzu hortan beharrezkoa dugu kudeaketa zentzudun bat egin eta noski horrek zuzenean dakar elikagaiak kalitatezkoak izatea lurrarekin bat jarduten baduzu, ekoizpen hortan. Jakin behar dugu lurra badaukala ekoizpen gaitasun mugatu bat, ezin dugula behartu dituen muga horien gainetik, eta hori
Eta hori probesteko eta hori jakinda, kudeaketa zehatz bat egin behar dela. Osea, ez dena berria, kontua da, orain askotan ekologikoaz eta hitz egiten dugula, baina eski 100 urte ibili dira gure ardiak, gure abereak mendietan, ibili dira gure mahastia, gure garia, gure baratzak 100 milaka urtez, eta 100 urte horietan zehar egin duguna da lurraren kudeaketa aberasgarri bat. Zentzu hortan egiten zen hori berreskuratu egin behar da, ikusi dugu nola informe ofizialek ere hitz egiten digute, nola lurzorubaren galera, nola somatzen arien eta nola kalte larri bada bai Euskal Herrian baita mundu mailan ere. Eta hor daude aldaketaren klimatikoaren gaiak eta gure arbasoek egindako kudeaketa horrek etzen karbono sortzaile, baizik eta karbono sekuestratzaile zen, bai aldaketa klimatiko hori konbatitzeko ere balio zuen nekazal eta abeltzaintza kudeaketa horrek. Orduan pixkat nik uste gaur egun daukagun erronka nonbait aurreko esperientzia horietatik eta gaurko baliabide horietatik dauzkagun teknologia arloan edo ez, nola ezkondu bi ezagupen horiek nonbait iraunkortasunaren bidean dauzkagun erronkei erantzuteko. Garai batean argi sindikatuetatik betidanik aldarrikatu izan da merkatu baten kontrola, baina egia da urtetik urtera eta gizartearen tendentzia, Trumpek aldatu egin du pixka bat, baina merkatuaren tendentzia dena ultraliberalismo baten baitan kokatu izan dituztela dena, eta dena merkatuaren logika baten baitan kokatu da dela, eta berez, administrazioak ez leukete kontrol bat esartzeko gaitasunik merkaturatze sistemetan. Gu sindikatutik beti defendatu dugu gure ekoizpena saldu ahal izateko kanpotik etor daitezken edo bertan modu desleial batean edo ekoizten diren gauzak mugatu behar direla administrazioetatik impostu bidez, ekoizpen tamainak edo mugatuz eta merkatuaren logikaren baitatik haratago pixkate herri logika baten baitan jartzeko elikadura eta gure nekazaritza sistema. Baina hori kapitalismoaren logika ultraliberal horren gainetik uste dugu administrazioa badukala paper bat hori merkatuen kontrolean. Badirudi iritzi publikoan edo badela nolabaiteko goraipamen bat edo eta ari dira suspertzen Lizarraldean, adibidez plazara ekimen, ari dira suspertzen halako merkatu, herriko plazako merkatuak ari dira suspertzen, baina aldi berean askotan badirudi folklore hutsa dela eta bagoazela plazetara pixkat plaza janztera eta ez dakiz ere. Orduan, badirudi badagoela gizartean tendentzia bat, baina ez da sobera arrotzen eta guri azkenean gu ekoizle bezala plazetara joatea beharrezkoa dugu harreman hori egiteko, baina kriston esfortzuak kosta egiten zaigu eta askotan faltan botatzen dugu ez ote garen sobera ongia saltzen bertara goazenean zer nahi dugun eta jendearen aliantza hori behar dugula. Baina batzutan falta zaigu berez gizarteak ulertzea behar hori, harreman zuzenaren behar hori eta ez gara sobera heltzen helburu hortara. Testuinguru honetan, Bizilur Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko kontsumo taldeak ekoizle eta kontsumitzaileen arteko harremanak errazteko bideak sustatzen ditu. Miriam Motxotorena Bizilurreko kidea da. Merkatu gardena da, azkenean antolatu genuen merkatu bat da, eta nahi duguna da sortu konfiantza bat eta gardena denez, transparentzia bat, konsumitzaileekin. Dira gure produktuak, guk ekoiztutako produktuak, eta zuzenean saltzen dituguna konsumitzailei. Orduan, beraiek konsumitzailei azaltzen diegu nola ekoizten ditugun gure produktuak, non ze jatorria daukaten,
eta ze ereduan edo ze forman lantzen ditugun. Nekazari txikiak gera, gure ekoizpena dira, ez dugu erosten, denago da gurea eta guk eraldatzen dugu. Orduan ere aukera dago ezagutzeko hasiera-hasieratik gure prozesu guztia. Eta horrela, merkatu hauekin zuzenen etortzea saltzea konsumitzaileei ematen digun aukera azaltzeko nola ekoizten diren, ze diferentzia daude eta nola egiten ditugu produktu horiek. Merkatu garden hauekin eskatzen duguna edo errebindikatzen dugun gauza da prezio duin batzuk nekazari eta baserriendako. Baita ere, saltzeko momentuan konsumitzaileek ere erosteko aukera aukitzea ere prezio justu batzuk behar dute izan, ez? Eta orduan pixka merkatu horrekin egiten duguna da bi norabideetan prezio justu batzuk kaleratu, ez? Bai guretako, gure lanaren truke, eta baita eskaintzen ditugu produktu osasuntsu batzuk prezio justu batzuetan konsumitzaileendako. Onuragarria dira, bueno, ekoizle txikia dira, ekoizle txikiak gera, Nafar osoan zehar sakabanatuta gaude, merkatu hauetan erosteakin edo gure produktua konsumitzeakin egiten dena da, bertan guk aukera daukagu bertan jarraitzea bizitzen, ez? Eta landa eremu bizi bat mantentzen. Landa eremua bizirik iraunteko behar dugu han ekonomia sortu. Eta herrietan parte edo importante bat da nekazaritza. Gero eta nekazari gutxiago gaude, ze junda pixkat intensifikatzera eta industrializatzea, eta gure eredu txiki honetan produktore labore izateakin eta gure produktua konsumitzen mantentzen gera lurraldean. Eta pixkat guk egiten dugun lana da hor lurraldea, mendiak eta kudeatu forma egoki batean, ez? Ingurugiria zaintzen, herria zaintzen, kultura, ondarea eta gauza asko egiten ditugu han bizitzeakin. Eta gure produktuak konsumitzen, hortan ere zuek konsumitzailean laguntzen dezute gure produktuak edo gure landa eremua mantentzen. Gaztaren adibidea, prozesu osoa zein den, lehenengo ardiak erabiltzen dira mendin, hor estari behar dira arrakin, eta gero ardia umatu behar duen. Umatzen duenean ardia, asuria egiten du elikatu, ardia esne horrekin, eta asuria hilabete batekin egiten duguna da saldu haragitako. Eta ardia jarraitzen dugu jeisten. Esne horrekin egiten dugu gazta. Ardiak jeisten ditugu egunean bitan, goiz eta arratsaldez, eta horrekin egiten dugu gazta. Gazta egiteko 4-5 ordu ematen ditugu gazta egiten, eta gero gazta normala edo gazta normala, hemen ezagutzen den gazta ondu hori, pasa behar du 2 hilabete gure etxean saldu arte. Eta 2 hilabete hori pasata ja hasten gea gure gazta saltzen. Ze desberdintasunan, gure merkatuan etortzea edo erosten duena ziurtatuta dauka ekoizleak garela, ekoizle txikiak, eta transgenikoi gabeko elikagaiak direla. Eta hori diferentzia, eta bertakoa dela, bertako produktua Nafarroko ekoizleak gera, eta hori ziurtatzen duzu. Beste merkatu batzutan, ez dakizu ze ereduan ekoiztutako produktua diren, nola landu eta nondik etortzen diren, eta ez dakigu ere nork ekoiztutakoa den, ze formatan, dagoen hor lan baldintzak ere bai, hor lanean daudenak, eta baita ze forman ekoiztu diren. Eta nor dagoen horren atzetikan eta nongoa den produktu hori. Gingenekoa etxarriaranatzen sortutako etxeko produktu eta salmenta zuzeneko enpresa bat da. Horren banaketa sistema ezagutzeko asmoz, Jesi Rubiorekin hitz egin dugu, Gingenekoako langilea. Gingenekoa da etxarriaranazko enpresa bat, da enpresa txiki bat, familiakoa dela. Eta gero gaude baita ere batzuk kanpokoak, Iruñakoa, Lakuntzakoa, Ultzamakoak eta hori. Eta guain dela 15 urte dago montatuta gaztandegilen, baina behiakta hori familiakoa dira, lehengoa dago jarritata dana. Eta poliki-poliki dena joan da hunditzen eta
Lehen zeuden behia gutxigo, guain ja daude gehiago, hasieran bakarri bili ginen gazta egiten, eta guain ja egiten dugu gazta mota ezberdinak, egiten dugu jogurrak, gazta fresko, eta esnea baita. Eta banatzen dugu dena Euskal Herrian zehar. Kontrolatu ditugu prozesu dena. Gu egiten dugu etxean behiaren bazkaria, egiten dugu dena, egiten dugu belarra, lastoa, egiten dugula artoa eta dena. Eta baita ere gu elaboratzen ditugu dena. Egiten dugu dena gure gaztandegian, eta baita ere salmenta zuzenduta. Dakagu kontrolatuta prozesu osoa. Poliki-poliki hartu behar ditugu ohiturak ez, aldatzeko gauzak eta baita ere kontzientziatzeko lehen gauza gu, etxetik. Eta gero ja pasatzeko gauzak bezeroarekin eta aldaketak txikiak egiten, azkenean lortu alditugu gauza hondiak ez. Dena azten da granjan ez, behiakan daude, mendia baita ere daude. Eta guain dakagula ja ordeño egiteko robotak. Lehen zeuden sala de ordeño, guain ja behia joaten dira bakarra robotara badaki zein da behia bakoitza, bera egiten du dena eta dana, han egon behar da lanean, karo, sino besteak ezin dugu lana egin. Eta gero hartzen dugu granjatik esnea eta eramaten dugu gaztandegira. Eta ja gaztandegian egiten dugu dena, egiten dugu alde batean gaztak, jogurrak, esnea, gazta freskoa baita, eta ja gaztandegitik kargatzen dugu furgonetak eta joaten gara salmentak egitea eta dana. Baita ere noizean egiten dugu azokat eta baina gehiena ja dakagu asteko banaketa prestatuta eta bezero fijoa eta dana. Dakagu ja astero banaketa fijoa, adibidez egiten dugu astrenero pizka bat Araba aldera eta Gipuzkoa aldera, gero asteartero Iruña aldera, Leitz aldea, eta beste furgoneta dago egiten guaintxe bertan Gasteiz aldera eta Araba aldera. Bihar dakagu Lizarra aldera, eta ostegunean Gasteiz aldera berriz, eta gero Sakana osoa egiten dugula. Eta berriz, ostiralean baita ere, pizka bat Gipuzkoa aldea, Sakana aldea baita pizkat, eta ondoko bezeroak, eta baita ere jendea etortzen dela gaztandegira, gauzak erostera, eta nahiago dugu joatea herriko dendetara, herriko arategitara, jatetxeak, denda txikiak, talde konsumo batzuk baita ere daude, Iruñan dagoela bat, gero Iruñan baita ere dago denda berezi bat, geltokin, hemen do, eta hemen baita ere eto ezarete erostea gauzak, eta gero gehiena dira herriko dendak eta dana. Dakagu esnea pasteizatuta, formato desberdinetan, gero jogur naturala, gazta fresko, da Burgosko mota bezala, baino etxean egina, eta gero bi mota gazta bat dela biguina, suabeagoa dela, eta bestea ondua, pizka bat gogorrago saborea eta textura ondigoa eta dana. Oso ezagunak dira ikustu jogurrak. Baina, guain gaude oso pozik produktu dena ekin egia ezaten. Adibidez nik uste dut, esnea igo da, nahiko ondo, gaude oso pozik esnea saltzen, jendean nik uste dut poliki-poliki dago hartzen, preokupatzeko likagaiekin eta dana, eta borrokatu behar da, mugitu behar da asko, baina, uste dugula poliki-poliki gauza joaten dira aurrera eta bai. ¿A quién no le gusta comer tomates de la huerta o unos buenos pimienticos del piquillo? ¿Quién no disfruta con los productos de la tierra ecológicos? Hoy queremos saber por qué, si todo el mundo valora más el producto local, al final acabamos consumiendo transgénicos y alimentos producidos a miles de kilómetros. ¿Qué prefieres, productos kilómetro cero o transgénicos ahí producidos a miles de kilómetros? Los de aquí, los locales. Local, sí. Kilómetro cero. Hay muchas cosas que vienen de otros lugares que también están muy buenas, ¿no? ¿Por qué consumimos tantos alimentos producidos a tantos kilómetros de aquí? Pues no tengo ni idea. Porque son más baratos, me imagino que será por eso, no sé. Porque igual es más cómodo para prepararlo o para... sí, porque igual es más cómodo, más fácil de hacerlo, no sé. Porque sale más barato y a la gente le conviene más ganar dinero, básicamente. Hombre, normalmente te sale más barato en el súper, ¿no? Comprar en un Eroski o en un Capravo Mercadona que en puesto del mercado. Pero es más caro, claro. Es más caro, sí, pero bueno.
Compramos el pimiento y el espárrago, lo compramos ahí en China o en Perú más barato. Y claro, ¿eso qué repercusiones acaba teniendo aquí en Nafarroa? Pues que a los locales se les venga abajo su negocio y lo que ellos consumen, básicamente. Pues no tengo alguna consecuencia económica, otra cosa, no sé. No, pues al final estamos fastidiando la economía y el trabajo local, ¿no? De la gente, de la tierra nuestra, aprovechar los recursos que tenemos más cerca. Pero como lo queremos todo y lo queremos ya, es lo que hay. ¿Qué beneficios tiene apostar por el producto local? Joder, pues que también da vida a los comercios cercanos, como pueden ser en la de Zarra, y joder, pues que a los cercanos también les ayudas a llevar para adelante lo suyo. ¿Cómo crees tú que habría que apoyar al producto De aquí, local? Pues comprándole las cosas de aquí y ya está, no hace falta más. Se le compra lo de aquí y ya está. Sí, sí, definitivamente sí. ¿En casa embotáis o ya no...? No, yo eso ya no hago. No sabemos. Pero ya se habrá tocado, a mí ya me ha tocado. A mí alguna vez sí, pero bueno, no tengo tiempo.